Kaixo lagunok! Gu Sonia eta Lide gara. Eta sumendiaren esperimentua egingo dizuegu. Lehenengo bikarbonatoko 2 kutsaradita bota behar ditugu. Gero, ura marratxoraino bota behar dugu. Eta orain, 5 gota lombardako estraktarena. Eta orain, mugitu behar dugu oso ondo. Eta orain, bota behar dugu goiara bat azido zitrikoarena. Eta beta ditugu gutxak. Kaixo lagunok, gu Pablo eta Telmo gara eta leherketaren esperimentua egingo dugu. Lehenengo behar dugu ozpina, plastikozko urbotil bat, taper edo bol bat eta bikarbonatoa. Lehenengo binagrea botatzen dugu, ozpina botatzen dugu botila. Eta gero bikarbonatoa. Eta hau gertatzen da. Hau gertatzen da ozpina eta bikarbonatoa reakzio kimiko bat egiten dutelako.